Zer erosi duzu Durangoko azokan? Atzo torren itzane bai, eta gaur da, liburu asko erosi ditut. Adibidez gaur erositena moi erosiet, liburua. Eta, asko dena liburua gehien bat irakurtzeko. Nurren liburuan, Iboneko liburua, sinatuta Isiarrei, eta puzlen bat, momentuz hori, eta karta batzuk, bai, jolasteko, mutikoa jolasteko. Oraingoz bi hauek, batetik Hondarrak, ni Gasteiztarra naiz eta hau da Ruben Sánchezen liburua, ere Gasteiztarra da eta adiskidea gainera, eta beraz gogoa nuen erosteko eta irakurtzen hasteko lehenbailen. Eta gero bestetik Bernardoren azken liburua, ez? Saria irabazita gero, ez dakit, olakoak asko erakartzen gaituzte, ez? Hemen gabiltzan hori. Eta hor nabil, begira eta gauza asko erosi nahian, baina dena ezin, ezta? Orain heldu gara eta justu erosi ditugu Totiren bi liburu. Eta oraingoaz umen gauzak erostera, berz ikusten dugun. Erosi dut Ametsak Zaiuz eta Ibrahim Balderen liburua azkena. Ara. Batez be umiendako ipuinak, errezeta liburutxo bat eta ipuinak, batez be. Erosi ditugu bi diska, bat Nogenekoa eta beste bat Entol Sarmientonekoa. Eta orain gaude liburuak begiratzen. Erosi dut ere Nogen eta Entol Sarmientoko diska bat eta untza. Bi novela grafiko eta gero liburu hau postu honetan, ingeles da ilegala postuan. Maren liburua. Erosi ditutela liburuk euskeraz, bat hola badan ere Miren Amurizarena, eta besteak Karmele Jaiorena. Eta gero beste bat ere, Dianola Basea Palestinaren inguruko, emakumeen inguruko kontakizun txikiak, eta hola xe. Erosi dut liburu bat, berriaren egutegia eta takoa. Erosi dut beste liburu bat, eta guain beste baten bila nabil. Bi liburu erosi ditut bai. Poltsa hau erosi dugu eta erosi dugu bizi baratzean ilargiaren egutegia eta duplatxuz bat eta bain erosketa gehiokin jarraituko dugu sinadurak astean. Bakarrikan poltsa. Begira, Adur eta Arkaizkano antzara geuna, komiki edo novela grafikoak edo dena delakoa. Zetaken diska eta Entol Sarmientoren diska. Elbiarko pare bat liburu, zientzia inguruan, eta gustatzen zaidana azkenean, bai. Erosi eta azkeneko liburua Ametsak Zaiuzek idatzi duena, hauxe, Ninan, eta gero Inaute Lorritaren azkenekoa, eta baita Doktor Deseok euskeraz ateratako abestiekin egindako azken diskoa, horixe, momentuz hori. Benito Lertxundin liburu bat eta 3 diska. Zea maiz, Entol Sarmiento eta Zetak. Nik oraingoz ez dut erosi zer, baina Entol Sarmientoko CD diska erosi behar dut.